Kaixo, Hernaniko energia bulegoan gaude, Gabriel Zeraia eraikinean eta energiari buruzko edozein galdera, zalantza argitzeko konfiantzazko lekua da. Hernaniko energia bulegoa berezia da Goienerrentzat, lehenengo aldiz Goienerrek sustatutako energia berriztagarrien komunitate batek martxan jarri duen bulegoa delako. Energia zerbitzua nori zuzendua dagoen, energiarekin harremana daukan edozein Hernaniko herritarrei, hau da, denei. 4 hilabetetan, 200 bat narrera edo eduki ditugu bulegoan. Energia bulegoa bai esan? Ehuneko 80 baino gehiago 55 urtetik gorakoak izan dira, eta ehuneko 75 inguruan edo emakumezkoak izan dira bulegora gerturatu diranak. Herritarren zalantza nagusiak bere faktura energetikoen ingurukoa dira. Hau da, nahiz eta bulegoa edozein informazioetara zabalduta egon, ehuneko 80 faktura energetikoen inguruko kontsultak izan dira. Herritarren ahalduntzea, esan genezake Goienerrek bere ibilbide osoan hasieratikan izan duen helburu garrantzitsuenetakoa dela, ahalduntze horrek ematen baitie herritarrei energiaren inguruan erabakiak hartzeko gaitasuna. Herritarrei ekarrien onura nagusiena batez ere gasen kontratua izan da, gasen kontratutan. Onura ekonomiko ez gain, energia kontsumoa gutxitzen da eta horrek onura sozial eta ingurumen arlokoak dakartza. Energia bulegoaz gain, Hernanin abiapuntua izan da Hernaniko energia komunitatea sortzea, hau da, Enerkon. Goienerrek energia berriztagarrien komunitateak sustatzen ditu trantsizio energetikorako tresna eraginkorrak direla uste dugulako. Bertako baliabideak ahalik eta hobekien aprobetxatuz eta herritarrek era demokratikoan zuzenean parte hartuz. Garbi daukagu, aldan eta herritarren parte hartze zabalena eginez eta herritarrek erabakiaz eraldaketa energetikoaren prozesua nola izan behar duen, segurun lortuko dugula energia eraldaketa eredu justuago bat.